iluntzean guztiai. Noiz zelduko
Arratsaldeon. Duela pare bat ordu, kantatu diot Mari Carmeni, kantatu dio Carmen Txuri, kantatu dio Josepari, Mariari, Iratiri, zain dauden guzti horiei, irautza egiten ari diren guzti horiei. Ze de montre, paketa prestatzea astero irautzaitea da, biziten kalendarioa eramatea irautzaitea da, semearen kaltzontzilloak astero garbitzea irautza egitea da. Zain egotea, irautza egitea da. Eta izango da agian, azken aldian gehiago nagoelako emana, zaintzari, dantzari baino, baina eskerrik asko, zain zaudeten guztiok, zaintzen zaudetelako, eta zaintzari gabe ez da gure irautza. Eta aurrekoa kantatu diot Mari Carmeni, Carmen Txuri, Mauriziari, eta orain kantatu nahi diot Xubani. Kantatu nahi diot Xubani eta kantatu nahi diet motxila daramaten aur guzti horiei, motxila hori guk gure ere badelako. Bueno, ze de montre ez, motxila hori egunero beraiek daramatelako. Sike behintzat, atxalde batez, utzi guztuen motxila guri. Bale? Utzi motxilako eskinan eta bakitateatzean hartuko dituzuela berriz, baina momentutxo batez. Kanta honek irauten duen bitartean, ados? Motxila nire kontu. Eskerrik asko, maite zaituztegu, zaindu zaitezte asko. Txuan, zuretzat. Sakana labanan batak
Ramala, Granada, Manhattan, Salamancan, Armak, Danbaka, Ankak, Dardarka, Araban bat, Saharan amar, danak bat bakarralda. Kalabazan sartzen, badak kalabazan. Kamara flasak landalan, bagatzan danak saltxamaltxan. Arrakasta malda alda palatza, adarrak plazara tarata. Amama marmarka zalapartaka, andra zarra bla bla bla. Kalabazan sartzen, badak kalabazan. Sartzen, badak kalabaza. Sakana labana Panama. Gabalatza lastana. Askatak antazan. Kalabazan sartzen, badak kalabaza. Mi esker. Thank you.